Noa bentatik nato eta danere gogua hango arroso krabilietan hartu dut amodio. Ongi etorri Ander da Uxue Monarriz, perrapa baserritiken, ez dakit, ikusi hau txuleta bat ekarri guzula, kontatu guzua, pixka zuen esperientzia, hau martxan jartzen bitartean. Ba, bueno, gu aitzen geha etxian behiak eta txekorrakin, eta txekorrara gila saltzen deun, etxian bertan jaio eta zitako txekorrak ditugu, eta hortan aitzegea, pixkat. Bueno, ikulun gehien bat Ander aitzea, eta ni beste gauza batzutan aitzen ez, baina. Perrapa zer da zuen jaiotetxea. Bai. Eta bertan dituzue behiak. Konta iguzu, Ander, nola hasi zinen proiektu honetan? Bueno, leheno, ez ginen hola giltzen leheno seilauteko txekorrak eta saltzen nituen zeba derota taula. Eta, bueno, aukera etortzegun etxez etxe azteko saltzen partikularki eta hola, eta bai aukeroa aprobetsatu genuen. Momentun, zue getxeen azte zue txikitatik antxekorra, kanpotik hartze zue etxen gizentzeko, edo nola? Ez, dena etxen jaiotakoa eta etxen hazi eta nasaldu. Bai. Da zenbat behiekin, no? Zenbat txekorren bultan zailtzete balanen momentun tano? Ba guain, oite iru behi, zezen bat, eta oite iru txekor. Aipatuko dugu euria dela grabatzen ari garen bitartean, baina bueno, entzuten dena ez dela zehazki euria, nahi duenak jarri dezala bideoa eta ikusiko zertan gabiltzan, jarraitu egingo duela ere. Zer, zuen egunerokotasunean ze lan aurkitzen dituzue ikuluan? Bueno, ba, goizian goiz behi tatxekorrei jana eman, eta azpik atea, oia eguneko egunero asteburu jai eta egunero eta gero iluntze partian ebai berriz itxeia eta orain nola jaudara etorrian larrea bialtzitu atxaldetan eta orduan atxaldean ez diegu janik eta ematen. Bai, bueno, eta gero prozesu eta gero ja hiltze zuenen txekorra nola saltzezue, txekorra osoik, loteka, arategita, zein da tramitea? Ba, maten deu oinatiko iltegira, bertan dakate zerbitzu bat, ba, txikitze dutela txekorra bertan, eta guk iltegitikan ateatzen dugu txekorraia lotetan. Bueno, lotez aparte ere gero aragi gehiago kitze dugu, baina ba, gehien bat lotetan saltze du, bost kiloko lotetan. Eta gero baitare, ba, gabiltza oain hasi geha, baitare arategi batzutan saltzen. Gure helburua gehien bat ba, lotetan saltzea, baina bueno, zaila dare bai jendea topatzea.
erosteko. Ze zailtasun topatzen dituzue ba? Ba, igual jendia ez da oituta hola eroste aragia ez, ba, igual arategia jutea eta ba, gaur xerra behar ditutu, gaur gixatzeko aragia. O. Eta guk azkenian saltzen den 5 kiloko lote bat danetik etortzena, ba, txuleta, saiaskia xerrak, gixatzeko aragia, zankarroia eta pikadilloa etortzea. Eta karo, posetena ez du momentun kontsumitzen da, orduan kongelatu inbehar da. Eta igual jendeaz dago formato horta guen dikan oso oitua. Baina, bueno, geozta gehioa idaz abaltzen. Aukera, igual ez? Aukera falta jendeek formato hori hartzeko etxen, ba, bueno, bai, kongela hori falta. Bai. Bai. Bueno, meniko usita bintzat olako txuleta, bintzatze zuek oitura guko zuela, hau, maiztasunez kontsumitzeko, zait. Bai, bai, gure txian ilegi gandero bintzat txuleta izatea. Bada, zuen gurasoak ere ibili baserretik ibili izan dira eta zuek orain erreleboa hartu duzue. Zer nolakoa da gurasoi erreleboa hartze hori edo oraindik ere badago elkarrekin egiten duzuen gauzak, zenbateraino duzue zuek eskumena, zenbateraino uzten dizuete? Bueno, azkenian abeltzaintzan pixkat jende asko laguntza behar da, ez? Osa ez da, ba, igual, Anderrek bakarrik ezin du indana. Ez da aiatzen danea. Orduan, momentuz behintzat ez dugu erreleboa guztiz pasatu. Gure amare gehienbat proiektuan Ander eta ama hitzeia. Eta besteok aitzegea ba, laguntzen. Bai, azkenen baserria denen arte, emate goendik atxak eta amak lan asko itxegu eta atxonak egik herri lan pila itxegu. Bai. Mandi sasoi harraka eta zide ez dago ba. A ber. Bueno, ba, zuen proiektua ikusteko perrapa izenarekin saltzen duzuen. Nun aurkitu dezakegu edo baduzue jendeak bilatu nahi balin bazaituzten, nora jo behar du? Ba, gehien bat etxe-etxeko salmenta zuzena iten deu, eta hortako ba, jendea interesatzea zaio, ba, gurekin kontaktatu dezakete ba, Instagram bitartez, Facebook bitartez, korreo bat ebai dakau. Eta gero baita ere Hernanin bertan bazkau salmenta puntu batzuk, Lamia kongelatuak dendan saltzen dut, eta baita errilur kontsumo elkartian, hasi que pos, bileko hietan edo bestela gukin zuzenian kontaktatua. Bueno, matxin txuletarekin entretenituta dagoen bitartean, badakizu ez zozketa bat egiten dugula saioro eta zui ere eskatu dizuegu. Zozketan parte hartu aldi izateko, galdera bat erantzun behar zaio, eta lehenik eta behin galdera egiteko eskatuko dizuegu. Bo, ba, gure galdera izango zen, aber behiak hortzak nundazkan. Eta argituko dugu ez duela balio ahoan erantzutea, txiste hori ja egin dugu hasiera xamarrean, beraz horrek ez du balio. Ea behiak hortzak nondituen. Bueno, ba, nahi duenak bidali dezala erantzuna, matxin zenbakia falta dut ezak itzuko daukazun. Bai, noski. 6-8-8-6-4-5 Gogoan hartu dut, eta 6-8-8-6-4-6-9-5 Nasmen pixka batekin. Eta, tokatzen zaiguna da, aurreko lotea zozketatzea, hemen ditugu argiako produktuak, baztango xurie, arkatza garagardoa, eta balderlipeko eztia. Eta zui eskatuko dizuegu zozketa egiteko, horretarako hor badituzue baba batzuk, eta baden horlez badaude zozketan parte hartu dutenen zenbakirik, bengaz zuek aletu baten bat. Baba horiek ez dira txekorantzat, eh? Ba, azala guztua jatugu, eh? Azala. Hauxe. Garazi jauregi. Bueno, ba, Garazi jauregi, argiako laguna jarreko dira zurekin harremanetan, zure zenbakia badute, eta eskerrek asko zui ere, ateratzeagatik. Hemen txautziko dugu, zara, estaketa egiteko ez da egiten bora emango digun, Matxin. Nik behintzat probatukot. Bueno, uste dut, kamara azkanpora probatuko dugula. Eskerrik asko, naino gure gaurko saioa, eta badakizue argia.eu satarian dagoela ikusgai, baita bizi baratzea plataforman ere, eta gainerako bideo podcast plataformetan, hortxe izango gara. Ongi izan. Egon harria, lurrari entzuten dion saioa.